Hautagaiak elkarren ondoan jarri ditu lehenengo aldiz, gizarte eta komunikazio zientzien fakultateak. Denek nahi duten Europa indartsua lortzeko, Izaskun Bilbaok Europa Federala proposatu du. Egon daitezela Europan legebiltzarra eta benetako gobernua eta estatuak ordezkatzen dituen kontseilua desagertuz joan dadila. Ir eliminando con el tiempo el obstáculo que en este momento están suponiendo los estados. EH Bilduko Josu Juaristik salatu du apurketa soziala gertatu dela. Bere ustez Espainiaren egoerak Euskadi ere horretara eramaten du eta eraldaketa soziala lortzeko askapen nazionala ezinbesteko ikusten du. Plena soberanía para tener nuestro propio modelo socioeconómico. Ramon Jauregi sozialistak Europako eredu soziala arriskuan dagoela ohartarazi du. Bere ustez eskuindarrek hartu dituzten neurriak, eskubideak murriztea ez da bidea. Yo digo no. Yo digo que los chinos quieren seguridad social. Yo digo que los indios quieren sanidad universal. Bai ordea, gorantz doazen herriek, Europak eman dituen onura sozialak bere ganatzea. Alderdi Popularreko Zoe Nubla gazteei zuzendu zaie, eta jakinarazi du Espainiak 1.800 milioi euroko laguntza jasoko duela, gazteak 4 hilabete baino gehiago geldirik egon ez daitezen planak eratzeko. De los 6.000 millones de euros que se han destinado desde la Unión Europea para cubrir este fondo, el Gobierno de España ha conseguido el 30%. Lanaren mundu erakundeak berriz, Europak ezarritako funts hori oso murritza ikusten du. Lo que dice que para el mismo objetivo al menos son necesarios 21.000 millones. Eraginkorra izateko 3 bider terdi diru gehiago beharko luke, Iñigo Martínez Ezker Batuko hautagaiak esan duenez. UPyDko Manu Agirrek subiranotasunaren aldeko mugimenduak kritikatu ditu. Bere hitzetan Europaren birfeudalizazioa ekarriko lukete. Los países de Europa son demasiado